Arratsaldeon, ongi etorri urteko azkenengo udalbatza honta, abenduko udalbatza. Eta, bueno, esatia amaitu da saioa. Honen bestez, amaituta gatzen da. Inu zenteguna da, jode. Ez, pixkatako. Ez que gaur inoi ez dio zartuta zen, koño, gatu. Inok ez duzin iztu baina, danak zintzo jarritxe. Bueno, venga, hasiko gara orduan, gaurko udalbatzakin, eukiko dugu asteko bi ohiko osoko bilkuraren bi akta pasatzeko, ontzat emateko, ondoren udaleko erabaki eta kudeaketaren berri emango dugu. Hirugarrenean hainbat erreziboren ezeztatzea aztertuko dugu. Laugarrenean etxez etxeko laguntza zerbitzuari buruzko hitzarmena aldundiarekin planteatzen dana, etxia. Bosgarrenean hirigintza arau ordezkoetako zebiarra esate eremuko xehetasun azterketaren aldaketa puntualaren behin betiko onarpena plantatuko da. Seigarrenean Mutrikuk udaleko etika eta jokabide kodea nest diru laguntzen baitan jasotzen dana. Zazpigarren puntu ere udaleko suspertze, transformazio eta resilientzia plana gauzatzean eskatzen diren iruzurraren aurkako betekizunak estaltzeko neurrien plana, hau ere nest funtsekin lotutako plana. Zortzigarrenean berriz, eukiko dugu berdeak alderdiak aurkeztutako gordailu sistemaren eraketa ontziak itzuli ahal izateko erakunde adierazpena. Eta ondoren, amaitzeko erregu galdereta pasatuko ea. Beraz, horrek esan da, lehenengo eta behin dakau, azaroaren 29ko udalbatzaren ohiko osoko bilkuraren akta. Zoze komentatzeko. Eta ondoren, abenduaren 4ko udalbatzaren ezohiko osoko bilkuraren akta. Beraz, akta bisak ontzat emanda geratzen dira. Bigarren puntuan dakau udaleko erabaki eta kudeaketaren berri ematekoa. Hemen dakauz ebazpenak iragartzen dugu hilabetero bezala alkate eta hirigintza eta ongizate alorretako ebazpenak, baina jaso bakarrekin ditugu alkate eta hirigintza ebazpenak. Ongizatekoak urrengo saioako gatuko dira, plenotik pasatzeko, naiz eta batzordetikan ja pasatuta dauden. Baina, bueno, ontzat emateko plenotikan pasatu biharrian ez, urrengoako gatuko dira. Bai? Bixen bitxartean, alkate ebazpenak bai ditugula azarokoak, betiko moduan, oain ezpadak, edozein momentutan ere, galdetu eta behiratzia bado, zea horienak, ebazpen horietan, eta hirigintzakoetan ere berdin. Bai, beraz, hasiera bat hementzat informatuta gehatzen dira honek, ebazpen honek, eta konsultatzeko ere nahi dan momentuan. Kudeaketan inguruan, zoze badakau esateko, ez da? Esan ba. Arratsaldeon danoi. Gabonetako kanpaina entxufatu Mutriku komertziora martxan hasi da. Aurten ere bi bizikleta elektriko zozketatuko dira. Kanpaina 3 asteko izango da. Abenduaren 15an hasi eta urtarrilean 6an bukatuko da. Eta zozketa urtarrilearen 10an izango da. Bai esaten duguna, bentsat, udaletxetikan boletuak ez bota. Boletuak ez bota, sarixak banatu arte. Eta baitxa ere esateu, esaten da bezala, oamen marketingen ipinion bezala, entxufatu Mutrikuko komertziora. Landaketa eta mantenu lanen diru laguntzan deialdia ere bukatu da. 10 eskatzaile izan dira. Eskaera danek aztertu eta ero, landaketarako 18.175 euroko diru laguntzak emango dira eta mantenu lanetako 2.820. Esan,
hauetatikan landaketai lotuta, hauetatikan 82,08 autoktonuak landatu diala, eta kanpokuak 17,81. Datuak datu, 2021 urtean, 25,31 hektarea landatu zian, 2022an 16,88 eta aurten 35,79. Kaleko argiterisai lotuta, leda, kaleko argiterixan leda jarratze dugu ipintzen, azkenian udalak dakan politika efizientzia energetikoa lortu eta argitasun kutsadura murrizteko, eta aurten 2023 urtea bukatu baino lehenuo, urrengo kalietan ipiniko dira. Batzutan ja ipinitxadoz, Frontoi Jaitziera, San Agustin, Trampakale, Bajada Txitxin, Barrenkale Zubiaga eta Txukale. Atzalde ondan hoi. Nik komentatzeko pare bat kontutxo bakarrikan, ia 2024ko egutegiak etxietan dakau, eta bakarrikan datu bezala esateko, aurten 105 argazki aurkeztu ziala Inugandonegi argazki lehiaketa, 38 partaidek ateatako argazkiak izan dira, eta aukeraketan emaitza egutegian dakaguna dela. Eta gero, euskerazko klasien inguruan, komentatzeko, dakizuen bezala urria erdialdian hasi zian euskerazko klasiak ematen hasi berri zentzat. 25 bat lagun hasi zian klase horrek jasotzen, hastian 2 egunetan, arratsaldez. Eta hemendikan urritxikan hasi eta aurreko astera arte luzatu dira klasiak, eta tarte horretan asistentzia pixkat jaisten junda. Baina, hala ere mantendu da taldetxua eta mantendu dira 10 bat lagun jarraitzu duenak klase horre jasotzen, eta 10 lagun honek hartu dube konpromisua urrengoko urtean ere bai, ekainera bitxarte, urtarrietik ekainera bitxarte, klasiekin jarraitzeko, orduan, talde horretxekin aurrea jarraitzuko dugu. Atzaldeon, gobernantzatik, Anai arte biltokia kafeteian ustiatze lehiaketa martxan jarri da, prentsan atea da gaur eta atzo zabaldu genuen gure komunikazioetan, komunikabidetatik. Ustiatzeko lehiaketa hau urtarriak 5 arte izango da, irikitzen da, ordura arte parte hartu nahi duen guztiak behaien proposamenak agertu alditu udaletxean, eta oinarri danak motriku.eus horri aldian doz, bai euskerazko aldian eta bai gazterazkoan, bertan daude pliego administratibo, tekniko eta bete behar guztiak. Orduan, hemendikan animatze dugu jendiai taberna kafeteian zerbitzu horren kudeak eta hartzeko gonbidapen bat luzatze dugu. Erki, honen bestez aurre ingo dugu. Ez da guztiz, astutzen zakunik, baina, hirugarren puntuan dakau, hainbat erreziboren ez estatzea, dakizuena ez urtero pasatzen ditugu, azken 4 urtietan, hau da, 4 urte pasondoren, kobra ezintzat ematen dian errezibuak, eta horiek, kontabilidade arrazoi itxiota, baja eman behar izaten dira, eta urtero pasatzen ditugu, hainbat errezibo. Urtero errepikatzen geha, gaur ere seguruena errepikatu ingo gehala, eta urrengo batzordian, ez plenuan horren beste, baina batzordian bai ingo deula pixkat historiko bat errepasatu, ze iruditzen zat, azkenengo urtietako datuekin konparatzen, oangoan gitxio dihoazela. Irudipena da, horien biau datuekin da konstatatu, ikusi, azkenengo urtietan, plenuetan ze gertatu den, baina nire irudipena bintzat, lehenu ere datu txarrauak izan diala. Zeba esaten dut hori,
Guztira izan dira egun da, 96 ordainagiri, planteatzen diazenak ez estatzeko, eta horiek guztiak batzen dugu 62.000 euro. Baina, errezibo bakar batek, gainbalioen gaineko zergan errezibo batek beak hartzen dugu 33.000 euro plusbalia batena. Plusbaliaren errezibo bat hori kentzen badeu, 185 ordainagiri izango liak ez, 39.000 euro suposatzen duenak. Horretxio esaten dut, datu hori behira hon behar da. Bai, antzeko. Bai. Aurrekoetan, guazan historiko ikustea. Ze, askotan izan dugu, baina errealidade bat da, otan pegatinia lortzeko hasi ginean zergak eta egunian eta uki behartziala eta zerga atzeratuak eta edo tasa edo errezibo atzeratuak pagatu gabe zozenak eta jende asko eta asko etortzen da pagatzea. Eta horren reflejua ez dakau aztertuta eta nik uste ariketa politxe izango ala aztertzeko. Edo zen kasutan, beti gaten dira 30.000 euro horiekor. 30.000 euro asko gitxi, bueno, guetzat maila individualian asko danik zin nukatu. Baina, pixkate dagokion proportzioan ipintzi arren, esango deu errezibo honeanak diala 2019ko errezibuak, eta 2019an udalak izan zitsun diru sarrera likidatuak, hau da, ekitaldi xamatxute izan zitsun 7.200.000 euroko diru sarreren parian, guztira dakarre 0,07ko tamaina bat. Esan deten errezibo hori, 33.000 euroko plusbalia hori bere zitxasuna itxio, bat eta mundixa dalako hori kentzen badeu, izango litzake 0,4ko reperkusio bat eukiko leuke sarrera guztiekiko. Hori da benetako tamaina. Hala ere, gauza bada tamaina ekonomikoa, hau da, diru asko gitxidan, eta gero beste kontu bada horratzian ze pasatzen dan, eta zerraitxio ematen dan egoera hori, ez da, hau da, zorretan gehatze hori. Eta urteroko kontuak eta izenak ere seguru asko eta asko errepikauen godiala, ez da. Ja, bueno, esan dako moduan, oain igualez, baina batzordian egingo dugu azterketatxo hori. Datuak esan detena, betikuak kotxien ibilgailuen gaineko zergan 10.000 euro, gatu dia jaso gabe, 2019ko datuena. Zaborraren tasan 2.100 euro, izio, hau da, obren gaineko tasan 101 euro, IAE, jarduera ekonomikoen gaineko zerga hori da. Jarduera ekonomikoen gaineko zergan 7.600 euro, neurri handi baten, jarduerai utzita dauden enpresak dira, baina hor handikan ere bajaman gabe jarritzen duenak, eta horrean sortu etxen dugu, genera etxen da errezibua, baina pau gabe gatzen da. Horrean, 7.600 euro ere kopuru garrantzitsu bat, ordo. Ibi, Jesus, ondasunen gaineko zergan, 4.100, eta 4.100 ere hori ipini bihu pixkatarremanetan asko gitxidan, 800.000 euro jasotzen ditugu zerga honen aplikazioan. 800.000 eurotikan 4.000 gatu dira pagatu gabe. Piskat, erlatibizatzeko kopuruak. Gainbalioetan, plusbalietan 37.000 euro gatu dira, bat 33ko izan da, konstruktora batena, 2019an, jungo zen kiebre edo, bankuak jango zeuen, bintzat patu gabe gatu zen. Eta kitxo, eta horretxek. Gero, landa
landa lurra 116, lau errezibo, kantitate txikixak. Baina, bueno, horre dian numeruak, Kotxietan 10.000, zaborretan 2.000, jarduera ekonomikoetan 7, eta ondasunen gaineko zergan 4.000 eta plusbaliak. Bueno, hoxe. Inigo eta Jon, betiko kontuak, baina. Bai, nik ez dakat gauza hondirik izateko. Esan dezu bezala urtero errepikatzen da gai hau, nik uste interbentzioak ere urtero berdinak izaten diala, eta, ez dut aurten errepikakorra izan nahi. Kopuruak aparte, 30.000 esan duzu gutxo bera, ez? Piko hori kenduta, faktura bakarra hori kenduta. Konparaketa historikoan, kopurua nahiko mantentzen dira hor. Izenak, dana dakigu, aparte esan dezunak enpresa kiebra jundienak, eta, horra arrastratzen dienak urtero ez dakit noiz arte, baina jarraitzen ditugu, azkeneko urtetan ja desagertuta dozen enpresak, horre generatzen dihoaz, eta ordaindu gabe hor gelditzen dira. Eta gero izenak, pertsonenak, zerrenda publiko izateakoan, eta izena bizinekin ikusten ditugu, ez espediente zenbakiakin, edo, publikoak dira. Orduan, hor, ja, hemen urtiak dara matzagun zinegotziok, ja, zautzen ditugu, ja, danak ez buruz, zeintzu dian. Aurreko urtetan komentatzen gendun gainea erentziako kontuak ziala, aitza amak zemala bai pasatzen zizuela, eta hor baso zela. Aurten behintzat konturatu nahi olakoik ez dagoela, edo gitxi edo zela behintzat. Ja, familia batzuk ja falta mota ditut aurten, hori seinale hona da. Baina, egisa da, hor badozela izen batzuk, urtetik urte errepikatzen dianak, eta izatezu, baldin badakezu, ez, justuan dabiltzela, edo ezin pagatuta, badaka bere errazoi bat. Baina ikusten duzun izena asko eta ez da umaten hori denik arrazoia ez, baizik eta beste ez dakit utzikeria bat, ez dakinik, dana dalakoak. Baina, beti izaten duen, aberbideratzen den eta guten gehan txikitzen. Gure partetik urtero esaten duguna, ez? Hasiko nahi esaten, ez jakintasun edo bezintasun egoera batetik abiatzen dien pertsona edo enpresei, Jonek eta Arketek esan duten hilduan, dei bat ez, dei bat udaletxera zuzentzeko. Dei bat, azkenean, bi aldeak bientzako irtenbide baliogarri bat, topatzeko bideak udala prest dagoelako, udalak zerbitzu publiko bat izanik, prese egongo liakela egoera hau kudeatzeko. Hori benetan borondatea agertzen duten pertsonei. Eta bestiei, kirol bezala hartzen duten pertsonei eta bestiok baino trebeago edo argiago direla pentsatzen dutenei, ezer gutxi esateko. Ez direla ez argiago eta ez trebeago. Eta beraiek ordaintzen ez dutena, guk beste herritarrok ordaindu behar dugula, bai udalak eta bai beste administrazioak eskaintzen duguten zerbitzuak eusteko. Eta gehiagorik ez. Erki, ezin jaino hemen jende gutxik, Egongo dira tartian, baina Erki, geixo izango dira kirolaixak. Erki, beraz, udalbatzako dokumentazioekin batea emandako taulan agertzen dian erreziboak balio gabetzeko aldeko bozkak, hau batez onartuta. Eta laugarren puntua pasatuko gea, etxez etxeko laguntza zerbitzuari buruzko Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Mutrikuko udalaren arteko lankidetze hitzarmena. Hau batzordetik pasatuta do, baina inizek emango digu maikide danoi, pixkatu horren berri. Atzalde hon danoi. Dakizuen bezala, etxez etxeko laguntzan zerbitzua udalan eskumeneko oinarrizko zerbitzua da. Zerbitzu hau jasotzen dugu, menpekotasunen bat, ez gaitasunen bat daken pertsonak, beuren eskubidea da jasotzia, nahi baldin badugu behintzat, eta finanziatzen da bi aldetik bata izango da, beurak erabiltzaileak beurak ordaintzen duguena, beti ere beuren egoera ekonomikoen arabera, eta bestia ordaintzen dugu udalak. Baina udalak, daka Gipuzkoako Foru Aldundiakin hitzarmena, eta orduan hitzarmen horren bitartez, Gipuzkoako Foru Aldundiak ere diruz laguntzen dugu. Udalak ordaindu ahal izateko eta zerbitzu hori aurrea eraman ahal izateko.
Orduan, azkena sinatu zana izan zen 2021an, eta 2 urtetako epia zakan, orduan oan 2023ko abenduan 31an amaitzen da, eta oan plenoak hartzen dugun honekin da, beste urtebeteako hitzarmen hori luzatzia. Eta izango litzake datorren urteko 2024ko abendura arte. Eta, bueno, aldundixak 8.182.000 euro, 472 euro jartzen ditu, Gipuzkoako 77 udalerri eta mankomunidadien artean banatzeko. Eta, bueno, horixe da lehenguen jarraipena, luzatzia. Aurretikan ere bazagoan, azkena sinatu zena 2021an izan zen. Eta termino bereta zeitzen, ez? Bai, ez da izaldatzen. Jon, da Inigo. Ez, bueno, gu alde gozela, bere momentuan, aurreko mondela bilegealdi nik uste, hasi ginela hitzarmenekin, da, bueno, gero aldatzen junda, ajustatzen edo junda. Guretzako etxez-etxezko zerbitzua oso zerbitzu biharrezkoa eta importantea da. Hor, eukizuan bajonazo bat, nik uste, nahiko orokortua pandemia garaixan, ez? Etxietan kanpoko pertsonak edo sartzeko eta onzan horrelako, etxekoak arduratzen zian, ez? Ingurukoak zaintziaz geixo, baina berriz ere indar hartu dugu, nik uste, gaina aspaldiko geixen indartu dela zerbitzu hau. Eta, bueno, nik uste, danok nahi izaten deula, eta, adineko pertsonak, aldan neurrira arte bintzat, eta aldanik eta, ez? Epe luzene arte, eta albada bizi guztian, bakutza behan norpean etxean bizitzia, ez? Tolako zerbitzuak hori albideratzen dugu, norpea bere etxean bizializatea, eta ez residentzia batea da, edo beste rekurso batzuta etxetik kanpo joan behar izatea pintza denpora batez, eta guretzako importantea da zerbitzu hau mantentzia eta hobetzia. Bai, gu baita ere, Jonek eta Inisek azaldu dutenak lehekin ados, konpartitzen dugu eta ezinbestekotzat bai hartzen dugu etxezaetzeko zerbitzu hau indarrean egotea. Ondo dago hitzarmen hau luzatzea, azkenean Mutriko udalaren gainean, zamandia, ezinbestekoa den, baina zamandia izan aldan kopuru bat amiltzen da, eta laguntasun bat eukitzea, beti eta dator ondo. Etorkizuna bermatzeko. Erki, beraz, Foru Aldundiaren etxez-etxeko laguntza zerbitzuaren inguruko Foru Aldundiaren eta udalaren arteko lankidetza hitzarmenaren aldeko bozkak, hau batez, onartuta, hitzarmena sinatzea. Bosgarren puntuan, hirigintzarau ordezkoetako CB Arrasate eremuko xehetasun azterketaren aldaketa puntualaren behin betiko onarpena. Gai hau hirigintza batzordean ja bada denbora bat, lantzen nahi dana, eta bere bidian, etzan nahiatuko plenoaino, gauzak aurreikuspen baten arabera juni izan balia. Baina hor eman dira aldaketatxo batzuk eta aldaketa txiki batzuk, baina planeamenduan eragina eduki duena. Beraz, planeamendua ikutzen duen neurrixan, udalbatza ekarri behar da. Aldaketa hori ontzat ematia. Eta azkenengo batzorrien, hirigintza batzorrien antxuxenek kanpoan gertatu nintzen, puntu hontan, beraz zeuek nik baino betu jakin gezue, baina edozein kasutan hemen xehetasun azterketa honen aldaketa oinarrizkoa zen teilatuen txoritoki batzuketan nahi alatea. Hasierako aurreikuspenetan txoritoki horiek agertzen netzianez, badana teilatu izatetik, teilatu txoritokisak dakazen teilatua izateakoan, pixkat hori izan aldaketaren funtza, esan digun. Gero, beste aldaketa batzuk eta egon dira kaso, baina ez dugu euki tamaina handirik ona ekartzeko entidade eukitze hainokoik, ez? Baina, horrean beste gabe, dakargu udalbatza kontzat emateko, eta ja, nolabaiteko prozeduran, jarraitzu beharreko prozeduran, gaurko erabaki honek ja,
ekarriko dugu jendaurreko aldi bat, jendaurreko aldi hori boletinean publikatuta bar, eta gero ja lizentzia fasea pasatuko da. Bueno, ez dugu esan, Arrasate mua bakigu da, non dauan, da Pinazteiko hanbeian gehatzen dana, Guk esan, Arrasate, Zebi, Arrasate eta listo, danok jakingo genduken bezala, baina, bueno, da hoxe, Ibirrixako kalian berako eta Pinazte itxikan junda hor sortzen den eremu hori. Bueno, pixkatola, grosso modo esan da, Jon da Inigo? Da oso gauza Tekniko puntuala, ez? Bere momentuan, teiatuan aurreku zuen beluxak ipintzia, eta gero ja proiektuan aurrak teiatu txoritoki txiki batzuk ipintzia, eta hortako baldaketa puntuala bat, oso gauza teknikoa da, gauzak ez daka honena aurrian izesateko. Hirigintzara horrezkoetako Zebi Arrasate eremuko xehetasun azterketaren aldaketa puntualaren behin betiko onarpenaren aldeko bozkak. Hau ere, hau batez, onartutzat ematen da eta oain jendaurrean ipinikoa. Erki. Seigarren puntuan, Mutrikuko udaleko etika eta jokabide kodea. Bueno, hau ematen dugu gauza berri-berrixea dela, ez da, eta izen pompoxo eta potolua eta zerdek eta askotan ez dut esaten, baina esan bidea gauzak batzuetan, da zer da hau galdetuta idazkaixak esan zuen, hori zer dan, gauzak enbiardian bezala, legian arabera eta legia betez eta alik eta akatzak ongo dira, bueno, akatzak danok etxen dugu pertsonakian momentutik, baina badakauz hor estatuko lege bat, estatuto del empleado público, en fin, bado araudi bat hori berme horren bila dijuana, ezta? Hau da, udal langileak eta udal ordezkari politikoak lege baten barruan eta etika baten barruan eta jokatzeko. Udalegiak 2016koak ere, horrek ere jasotzen dugu, honen inguruko, hau da, ez da kontu berri bat, baina Europako diru laguntzetan modu esplizituan eskatzen dugu, olako neurretxak eta hartu biaiala Europako funtsak, Europako diruak kudeatzeko. Eta interes eta atentzio berezia jartzen dizue diru horren kudeaketari, gardentasunari, berdintasun prozesuak eta burutzeari, igual, diru hori Espainia bisaldu dugulako, eta ez dialako asko pixatzen Espainiakin, izanik hori. Eta guk dakauzen geure legiak eta guk geure buruei jartzen dizkiogun obligazio horrek modu esplizito baten ipintzia eta kode eta araudi moduan ipintzia dau. Alare, iruditzen zat, eta naiz eta legiak eta hau dana esan, hor, detunoan, hor bukera aldea, esaten zuala, udaletxeko langileria eta ordezkari politiko guztiek obligazioa daukatela, hainbat eta hainbat gauzatako, ez da? Joe, igual, bada momentu bat, aprobetxatuaz, hau, gaur plenotekan pasatu deula, eta seguruena, eta noke adozongo gehala, hau onartziakin, jode, igual aprobetxatu beharko dugu, eta hemen modu esplizituan ipintzeko eskatzen digutena, bai langileekin, bai ordezkari politikoekin, igual saio batzuken beharko dugu. Ontaz, espezifikoak, hau jan nire burutazioa da, baina eta noi etorreko zako ondo. Jakitzeko, zintzu dien gure obligazioak, bete biharrak, eta eskubideak ere bai eurakin batea, ez da. Orduan, hori ere aztertuko du, baina, desde luego, sobran ez da gehatuko. Ze, gehixenok ere, batzuk urte asko den administrazioan, da, baina berri sartzen den udaletxean, eta langileak ere, langile gaztiak, lan boltzetatik, eta danontzat izango da gauza ona. Eta, igual Mexiko digu ateatzia, egun batzuk, denpora bat,
eta honi behira jartzia. Hori da proposamena. Jazta, hain dize bira. Bat gixo? Bai. Eta bueno, hoxe, horrean oango puntua da, hoxe, etika eta jokabide kodea. Bueno, ez dut esan, hau gobernantza batzordetikan ez da, ibili zinaten lantzen, eta hau dator, garapen batzordetikan, nest funtsak eta komenduko eta merkatu plazako diru laguntzen kudeaketak eskatzen ditxulako, ez da. Bueno, horraino. Konpasko ipini deus asuntu ahi, baina ez dakitxo horren beste badakan. Nik uste dela, Next Generation diru laguntza eskatu alizateko tramite bada, dokumentazio bat eskatzen dugu, eta lanketa hondirik ez dugu gizia zen, baina, bueno, gizia zen, bete beharko tramite bada, ondo ikusten dugu, eta aprobetxatuko dut hau, puntu honek lotutako gauzat ezateko, beti gauza txarra bakarrik esaten dutela. Batzordian bai erakutsi zen duena zen, hirigintza batzordian, komenduko proiektuen inguruan, arkitekto bati, emakume bati ez lehitu zakola, proiektu idaztia, eta, esan, itxura hobiago badakala hasierako areko baino, eta sentsibilidade gehiago ikusten zakola emakume honi, ez dakit emakumea delako ez, baina bintzat beste gusto bat eta beste itxura ona hartzen ditxola. Izateko bakarrikan txarrak esaten detenak, ona ere esaten dut. Prozesuan danok parte hartzeko aukeria dakaun, eta proiektu txukun bat etxen dizeun herri honi. Bien, esan desun ez tezu esan iusenteguna dalako, ez? Bale. Erantzutze, Bueno, gu begi honez ikusten dugu kode etiko honen onarpena eta gudanok eta alkateren hitzak esaten duenean, gudanoi zinegotzi honen dakantikan hasita, ongi etorriko leitzai gukela, eguneratzea, gure eguneratzea non dauden gure bete beharrak eta gure eskubide eta obligazioak. Eta gure eguneroko jardueretan laguntzeko. Eta hartzen ditugun erabakietan laguntzeko. Beraz, gu ikusten dugu da, suposatzen dugu hau Europa osoan. Suposatu nahi dugu Europa osoan, ez bakarrik estatuan, Espainian bakarrik luzatu dutela. Suposatzen dugu Europar Batasuneko herrialde guztietan, holako kodigo bat behartu ingo dutela onartzea funtsak jasotzeko. Ematen du doan dela, pero grullo edo olako, alkatek aipatu du, guk, hemen Euskal Herrian bertan badakagula gure legedia gutxora bera antzerako planteamentuak azaltzen dituena, bai Euskal Herrian, bai estatuan, bai udal mailan. Baina hori esplizitoki agertzia guk begionez ikusten dugu. Argi ukitzeko, azkenean, Europar guztion diruak kudeatzeko behar diala bide zorrotz eta zentzudun batzuk. Eta horregatik ikusten dugu, esplizitoki, hau, udal eta diru laguntza horiek jasotzen dituzten hautagai guztientzat sinatu beharra, ikusten dugu, zentzuzko gauza bat eta beharrezko gauza bat eta danoi lagunduko diguna. Eta zer gutxi, hau dagoela konbentuko proiektua dago erdian, baina berez, udalan konpromiso izan beharko da. Gure udalan, gure datorkigun arduran kontuanatuta, gure betiko konpromiso izan beharko litzake. Ez bakarrik diru laguntza batzuk jasotzeko. Hori. Aitorrek lehen zozen izan esan? Ez, jonek esan duen bezala, oain danoi tokatzezako, nahi esan aura borradore bada, orduan oain danon artian, herrixan mereziroan instalakuntza bat o konbendu bat etxen dugu. Komendu ez dugu ingo? Bokazio faltia da. Instalakuntza Erki, beraz, Mutrikuko udaleko etika eta jokabide kodearen aldeko bozkak, hau batez, hartuta gatzen da. Eta jokabide kode horrekin lotura dakan puntu hurrengua. Mutrikuko udaleko suspertze, transformazio eta resilientzia plana gauzatzean eskatzen diren iruzurraren aurkako betekizunak, interes gatazka, finantzaketa bikoitza,
eta ingurumenari egindako kalte ez esanguratsuaren aurkako laguntzak estaltzeko neurrien plana. Da, pixkat, berdina, lehen kode etikoa baldin bazan marko orokorrago bat, hau geixo da, hoxe, zehatzaua, iruzurra, interes gatazkak, en fin, pixkat zehatzu ez da, bajatzen dana eguneroko prozedura eta dinamiketa. Pixkat, bata bestiakin elkar lotuta dihua. Zozen, bai. Bueno, hau, beste dokumentuarekin bezala, animatu nahiko genuke herritar guztiak, begira botatzeko merezi dugu. Irakurtzea, bentsat gainetik begiratzea, zer nolako gauzak bilatzen duten, zentzuzko gauzak, ez dira zer arraro irudituko du, baina baina animatuko genuke herritarrok. Eta azpimarratu nahiko genuke, azkenean, hau, iruzurraren aurkako betekizun hauetan, suspertze, transformazio eta erresilientzia plana gauzatzerakoan, hor azpimarratuta dago modu berezi baten ingurumenaren kalte ez esanguratsuaren bilaketa. Hau da, kontuan eduki dezagun zelako garrantzia ematen dioten Europatikan ingurumenaren zaintzari. Hor aipatzen dute, irakurritzen badute, 10. puntua agertzen da aldaketa klimatikoa, aldaketa jasangarritasuna, ekonomia zirkularra, kutsaduren kontrola. Beraz, konturatu gaitezen zelako garrantzitsua dan, etorkizunei begira ingurumen osasuntsu bat eukitzea. Eta gure jardueretan bebai, hau presente euki dezagun. Bai, Iñigo. Beraz, utzi jasue simplifikatzen. Neurrien planaren aldeko bozkak, hau batez, onartuta. Eta 8. puntuan, Berdeakeko alderdiak aurkeztutako erakunde adierazpena, izenburu doana gordailu sistemaren eraketa ontziak itzuli ahal izateko. Iñigok aurkeztuko dugu. Bueno, esan, kokatzeko pizkat, ekologia batzordean eztabaidatu ginen alderdiok, eta hau dator, 30 erakunde baino gehiagok sinaturiko dokumentu manifestu baten ondoren eta beraiek eman duten pauso batzuen ondoren guk egin dugu jaso gutxi gora bera manifestu hortan azaltzen dena eta mozio bilakatu. Zetarako pizkat indar gehiago emateko proposamen honi. Uste dugu zentzuzkoa dela eta gaur egungo daukagun testu inguruan, bai ingurumenari begira, bai klimari begira, bai daukagun kontuan izan da guk kostaldeako herri bat gehala eta jasotzen ditugun, urtero jasotzen ditugun ontzi eta kutsadura erakusle guztiei begira, neurri bat, pausotxo bat izan daitekela. Helburua zein da? Helburua da izango litzake Mutriko udala neurri baten nolako ekintza baten aintzindar izatea. Beraz, hau da proposamenak esaten duena. Estatu osoko 70 erakunde baino gehiagok eskatu diote gobernu berriari ahalik eta lasterren jar dezala martxan Espainian edari berrerabilgarri eta erabiliara bakarrekoen ontziak gordetzeko sistema. Estatuko lurralde guztietan edariontziek eragindako kutsaduraren aurka lan egiten duten erakundeek adierazpen bateratu bat atera dute. Sánchez eta Riberaren gobernu berriari eskatuaz, hondakinei buruzko legea eta ontziei buruzko errege dekretua erabat zabaldu izan dadila. Lehen bailen gauzatu dadin denda eta supermerkatuetan lata, botila eta briken itzulera sistema. Abenduaren amaieran, hain zuzen, urtebete beteko da ontziei buruzko errege dekretua onartu zenetik. Izan ere,
Legebiltzarrak hondakinen legea onartu eta hilabete batzuetara argitaratu zen, 2022ko apirilean. Inguruneek eragindako arau esparru berri bat izan zen. Izan ere, anbizio handiko helburua jasotzen zituen. Prebentzioa, berrerabilpena, bilketa bereizia eta edariontzien birziklapena. Hala ere, 375 egun geroago, gizarte zibileko 60 elkartek baino gehiagok frustrazioz ikusten dute bi testuak paper busti bihur daitezkela. Eta Sánchezen gobernu berriari, Teresa Rivera transizio ekologiko eta erronka demokratikoko ministerioan buru dela, eskatu diote gelditasunatik ateratzeko eta modu zorrotz eta gardenean ezartzeko onartutako araudia. Osea, ez dago ezer inventatu beharrik. Erakunde horiek manifestu bat aurkeztu dute, eta bertan helburuak hauek betetzea eskatzen dute. Edarietako ontzi berrerabilgarrien helburua betetzea, eta latak, botilak eta brikak gordetzeko sistema heltzea. Europako herrialde askotan dagoeneko martxan dagoen sistema da, eta datozen bi urteetan beste 12 estatutan ezartzea aurreikusten da. Praktika horren bidez, ontzi horien 90% baino gehiago edari latak, botilak edo brikak berrerabiltzea edo berri bihurtzea lortzen da, zehazten du dokumentuak. Gordailu sistema da modu bakarra ziurtatzeko ekoizleek, supermerkatuek eta ontziak biltzeko edukiontzien kudeatzaileek beren laten, botilen eta edari briken 100% erantzunkizuna hartzen dutela. Erabat berrerabiltzen edo birziklatzen direla, eta egunero 35 milioi edariontzi ez direla lurperatzen, erretzen edo galtzen. Orain gertatzen den bezala, arrazoitu dute. Zer dago gordailu eta itzulera sistema bat? Erabilera bakarreko edariontzietako eta berrerabilgarrietarako gordailu eta itzulera sistema honetan oinarritzen da. Etxetik kanpo gehien konsumetzen ditugun produktuak, urak, garagardoak, zukuak eta freskagarriak saltzean, aparteko diru kopuru txiki bat gehitzea. Latak, botila edo brikak dendara itzultzean, pertsona jarritako diru kopuru gehigarria osorik berreskuratzen du, ontziak behar bezala berrerabiltzeko edo birziklatzeko. Espainian, ontzi hutsa edo kaskoa itzultzea, izenez, ezagutu den praktika bat da hori, 80ko hamarkadara arte erabili izan zena, eta gudano, goratuko duguna. Hemengo behintzat bai. Bai. Eta arrakastaz funtzionatzen duena mundu osako 50 herrialde eta eskualdeetan. Batez beste, edariontzien 80% berreskuratzen baitute, ontzi berriak berrerabiltzeko, eta edo ontzi berriak birziklatzeko. Eta aldi berian, latek, botilek eta brikek eragindako kutsaduraren arazoa konpondu dute. Hain zuzen ere, tresna hori da, Eusko Autonomia Erkidegoko hondakinak prebenitu eta kudeatzeko 2020-2030 plana, hondakina baliabide bihurtzen, deiturikoa. Plan hau gobernu kontseiluak 2020ko urtarrilaren 7an onetxetako Euskadiko ekonomia zirkularrerako estrategia 2030ean eta Europako itun berdearen printzipioetan Green Deal sartzen da. Plan honen aurkezpenean, Arantza Tapia, ekonomia, garapen eta ingurumenen sailburuak, proiektu piloto baten aipamena gordailu eta itzulera sistema bat martxan ipintzeko aipatu zuen, Europako Next funtsen laguntzarekin. Gauzak honela, mozioak eskatzen duena da, Mutrikoko udalak Eusko Jaurlaritzari zuzenduaz bere burua aurkeztuko du gordailu eta itzulera sistema berri honen proiektu pilotuan gure herria parte hartu esan. Hau da, hautagai bilakatu dadin. Beti askotan izaten dauna ez, murriztu, berrerabili eta birziklatu. Eta helburua ez da zenbat gehixo birziklatzea hobeto, baizik eta zenbat gehixo murriztu edo berrerabili, orduan da gutxio birziklatu beharko dugu eta gutxio kutsatuko dugu, ezta. Guk zentzu honetan, gisa da, Jaurlaritzaren asmoak hemen aipatzen da, Arantza Tapiak esan zuala ez dakiz zer, guk ez dakigu zer esan zuan, eta ez dakigu zeintzu dian Jaurlaritzaren asmoak arlo honetan egiz ezateko, baina museoaren helburuak egin bat eitzen dugu, berrerabilpen sistema bat, bezanteten bezala, ontzi harinen erabileran murriztean dihua,
berrabilpenera, eta guk helburu horrekin bat eitzen dugu, eta ondo iruditzen zaku, Mutrikuk bere prestutasuna saltzia Jaurlaritzari, edo gainontzeko erakundei borrolako proiektu bat martxan jartzeko. Gero proiektua zein izan behar dan, da zelako izan behar dan, aztertu beharko litzake, baina behintzat asmoa orokorra eta gure prestatasuna olako proiektu baten parte hartzeko, ondo ikusten dugu. Bai, atzaldeon. Guk dekretuan aplikazioa bilatzen dugu, derrigorrezkoa dela, ez? Eta hain garrantzia handizi hartzetzau, pentsaten dugu, bizkat lan duen bikoro bela, ez dakau epeik, baka hori lantzeko, eta ez hori bakri pausotxu bat emo, guri guztak pauso handi bat emoti. Horretako, helburuk dudagabe danok nahi dugu, ez? Murrizti hori. Nik proposatuko neuke, lehen aipatu zuzuk, hau eztabaidatu egin dela batzordean, batzordean izan, aipatu izan, baina kontenidua berdan bezala ez dakigu, ze eragin ekarriko eskundu dalai. Ez dakigu, geure aurrekontu ekutu egon gogazku, baliabideai, personalai, ez dakigu, nahi dugu ondo landu. Horreatxik ekologia batzordean proposaten dut, hau lantzi berdan bezala. Eta urrengoko gai zarrendan, epinien goru, lehengu, bero epiniko. Gu, gero hor dakau beste, adibidez, mankomunidadeak hau, hor bitxartian, kudeatzen da bena. Orduan nik ez neuke asko luzatuko asuntua, ez? Gutzako garrantzia handikoa da, eta engoro balin guztik, hau martxan epintzi. Eta dudagabe, mutuko gudala, horren gora, lehengua. Baina, inigo, nik esatetut, nik hau komprometitena, hau benetan ondo landu, eta igual, bai ero ez esation, ez du geu konsideraten, bizkaitxeaten bigo ginduke, lantxuen, eta gerokun baka, gerokun beste momento baten, hau baino igual, gauza gexokin jun, ez? Eta behin jakin da, ez? Gudun nik hori urrengoko batzordean hori ingo betuke. Eta, bai, segi, bai, bizkatengo benduke. Ginduazen zeretikan, ez eskotikan, ez, honi ez etzezati oso gogorra da, zein ongoa honen aurka. Ez, bintzat hemen dagoen inor, zeuk esan desuna, gure esazoian ez autu bendu nau, eta guetzat oso arrunta zan, eta oso normala, eta biharrezko ere bai, ondoan. Eta gure garaixan gaur egun baino ondakin gitxio zauan. Hori evidentzia bada. Horren alde, danok. Guk ez gendun ikusten, baesko batekin proiektu piloto ontan sartzia, hola itxu-itxuan, horren konpromisua, ikusten gendun, hori, itxu-itxuan sartzi izango litzatekela. Eta ondorioz, etzale egoki izango. Ja, austentziotikan edo joko dugu, kontrakotasunik ez agertzeko entzat. Baina izan dakua, horta landuko rau, eta nahi dugu kontinuo gexauak inen, ez da atzea botatzea harren, gero bakau aukeria, gero urrenko baten, Bai. Inigo, bai, noski. Eskertu AJak azaldutako babesa, eta eskertu, ez eskotikan azpendizioa pasatzea, pauso bada. Guk ere ez dakigun nondik norakoak. Proiektua piloto horren nondik norakoak ez dakizkigu. Dakigun gauza da, benetan hori existitzen dela. Osea, sistema hori garatuta dagoela, eta ez dela inbentzio berezibirik behar martxan ipintzeko. Baliabideak bai. Eta baliabideen zentzuan, Jonek bai, eta zuzen dago, hori, azalpen handirik ez da egon. Oain arte zen nolako proiektu piloto izango den. Dakigu, next diru laguntzetak oinarrituko dela, hori azaltzen du, hori bentzak badakigu. Eta zentzu hortan, mozionen helburua da, lehen esan dudan bezala, gure herria pauso hori aintzindare bezala hausartzea hartzen. Dudari gabe, gu oso kontziente gea, zen nolako baliabidea dauzkagun gure udalean, eta nor arte itxea garen gure eskumenetan, aipatu esan mankomunidadea.
oso konsiente gara, baina azkenian da guk hautagai bezala Eusko Jaurlaritza aurkeztea, eta, bueno, beste hautagai batzuk segurazki azalduko diela, edo ukiko duela, Eusko Jaurlaritza buruan, igual benetan bilatuko du herri perfil bat, non teknikoki oso aproposa den. Nahi duguna da, hemen gaude, nahi beduzu hemen egin dezakezue. Dudai gabe eta bai, konpartitzen dut. Laguntza beharko dugu, laguntza dano beharko dugu, baina ez da, magia ez da izango, izango da zentzuzkoa gozat. Eta beraz, azkenean da gauza bat, sinistu aldezakegu, EcoEmbesek azaltzen digu 180 birziklaten dala. Greenpeacek dio 180 ordez 30 da. Egia nun dagoen, sistema honek bai garatzen du, bai bermatzen du, benetan altzatuko zela. Beraz, eskertu zuen babesa, jotekoei, eta, estentziotik pasatze, nahiko genuke, udal indar handia egiten du, danok hau batez egiten dugu, baina, dinenak direla. Inigo, eta garbi esango izu gaina. Gaur ere, 6 eta 6, empate. Empate baten aurrian, alkatiek desenpatatzeu. Nik ezin dut desenpatau, naiz da batzuk berrein, nik ezin dut desenpatau berdintasun baten, abstentzioan latzet, eta bintzat, geixo dia gauzak, batzen gaituztenak, bereizten gaitzuenak baino. Hemen mozioan bertan esaten denean, gordailu sistema da, modu bakarra ziurtatzeko ekoizle supermerkatuek eta ontziak biltzeko edukiontzien kudeatzaileak beren laten, botilen eta edari briken 100% erantzukizuna hartzen dutela. Hor, sartzen dira, bat mankomunidadia, 2 establezimenduak, tabernak, en fin, hor eragile edo agente asko do implikatuta, guke geure kabuz erabaki bat hartzeko behar guazen hor sartzea. Horrean, gaixa aztertu daigun, eta lehen esan desuna, guazen informazioa jasotzea Jaurlaritzatikan, guazen agertzea interesa eukiginkela, geuk ere herri bezala sinisten degulako, lehenu ere eman izan da debatia, berreziklajian inguruan eta bar, eta hor danok posizionatu izan geha, batzuetan libre lagata, aukerak, baina, guazen investigatzea, ze bide datork egun horretikan, eta lehen esan detena, desenpate horretan nik eseskoaren aldeko desenpateik ez nuan nahi, horretxio pixkat aldaketia bestela, ez zirkuan, kompromiso bat hartuta gaixa lantzeko, hori edozen kasutan, Venga. Nik galdera bat, jaskari zei zuzentuta da, Hau da, alkatiak desenpatetzen dugu, 6 baiezko eta 6 ezko baldin bado, alkatiak desenpatatzen dugu. Hau da, 6 abstentzioak dianean, ez dezu desenpatatzen. Onartuko da 6 baiezkokin eta gainontzeko ez. Ulertu dizut alderantziz. Bai. Ulertu denik, abstentzio horretik izatzen. Gu eseskotik abiatzen ginean, baina eseskoa agertu ezkeo empatia emango zen. Empate horretan, nire botuekin desenpatatu eseskoan alde, horretik handiko haien geixo, Eta geixo dala batzen gaitzuena, bere izten gaitzuena baino. Mira, ez bestela garbi du. Erki, beraz, mozioaren aldeko bozkak, abstentzioak, eta aurkak horik ez, ezta? Hoxe, horren, bai. Bigarren bozketa, Erki, erregu galderetan, Jon, Inigo. Bai, ez dakit iritzi zaizuen, portuetako obretako bideo bat, nun arrakalak ikusten dian. Gure galdera izango zen, bideo bat zabaltzen, nun ikusten da toki konkreto batzutan, dikeko toki konkreto batzutan, arrakala nahiko serioak daudela, ia, portuko zuzendaritzatik kan, bere momentuan batuta egon zinetenean, dikearen egoera teknikoari buruz zehaztasunak eman zuten edo ez. Ez dute eman. Nik gauza bat eskatuko izut Inigo, eukikezu bideo hori. Mesedez pasatu jazu, neuk ere bideratzeko Jaurlaritza. Berri emateko eta
Bale, erregu galderatan guk hitza normali ez dugu hartzen, baina, urteko azkenengo udalbatze izan da, bai, urtiek despedidatxo bat, ez? Nik nahi diotein, hola, bapatian, aurriko gabe. Eta gero, nik hartzen duten, tarte hau, zeugei edezkintzi izuet, baten batek nahi badegu hartu. Urte amaitzera, urte berezisa, urte danak izatea berezixak. Bina urtean izan da berezisa, hauteskundiak euki ditugulako. Izan da, udal batek amatxu, hau da, korporazio batek amatxu, eta hemen batzen gehan korporazioa hasi ginen, ez da, ekainian. Aldaketa horrenak izatean nahiko, kritikuak edo, aldaketa guztiak bezala, ez da. Iruditzen zat, aldaketa nik bintzat modu lasaixan eman dut, ez dut uste olako transizio arazoik edo gertatu denik, nik bintzat ez dut olakoik topatu, eta datorren urtean ja aurrekontu berriz egingo deu mai honek egingo ditunak, oain arte biligia beste gobernu batek egindako aurrekontuakin, ez da? Naiz eta geuri izan, baina beste gobernu bat izan da, beste talde batek egindakua. Horre landuko deu, nestak datoz, komendua eta merkatu plaza, bi horrek markatuko digute pixkat urtean jarduna neurri baten, eta lehenu ere komentau izan da moduan, bai baten, bai bestian, garrantzitsu izango da, pixkat jendean parteidetza, udaletxetik anazitza, irutaldiok eta ere, geure espazio euki dezagun, geure proposamenak eta itxeko, esan dezun moduan, komenduko proiektu etxeko taldia hartu da, teknikoek hartu dugu, legez ala izan behar delako, eta aurrik usten dugu, lehenengo bilera bat etxia geure artekua, geuk ere, geure ideak eta geure naixak edo gure zaurrek agertzeko, ezta? Eta merkatu plazan ere, komendukoa beste tamaina bateko kontua da, baina merkatu plazan ere berdin, pixka bat proiektuan inguruan da, izketan enbiarko da. Edozen kasutan, aurten eukideun gora bera haundixen izan da, danok ezautu den gaixa, portuana, eta portuan asuntuan ere, azkenengo plenuan esan gendun bezala, ez den daixo berri baten utzi gaitxu, puertozen azken erabakixak, eta horren aurrian ere, datorren urte ontako ere, baditzugu erronka batzuk. Aber, oain inigok esan dugu, arrakalak ere badozela, bueno, horrek ere ze inzidentzia euki behar duan. Baina, pixkat erronka moduan, ez da gai bat guk esku hartu halko deuna gure eskumen astalako, baina gure herrixan gertatzen den beste batzuen eskumeneko gauza dan aldetik, bai euki beharko deula obligazio bat geure iritzixak eta geure ikuspegixak agertzeko. Gainontzian, urtia maitxu da, udalbatzako kide danoi eskerrak ematia, alkatetza ontatik eta erdi punto ontan askotan orekak eta bilatzen ibili behar izaten dalako, eta beti esaten detena, udaletxian dakauzen langileak eta teknikaixei ere, iruditzen zat eskerrak emateko ere bagozela, urtengoan endemaz, urte zaila izan dalako, proiektu asko eraikitzen da lantzen ibili galako, eta teknikarien artean ere dantza undisa dakaulako. Juneto harrixa ugarixa da, eta datozenak bere gaztetasunian eta gogotzu etortzen dira, eta iruditzen zat danon arteko lan bat dela guria. Eta beste gabe, urtia ondo amatxu, eta datorren urtia, hobeto hasi eta izan deixala oparua danontzat. Eta esan detena, nik esan deten bezala, zuei ere, tartian nahi badezue, hortxu utziko dut. Eskerrik asko eta urte berri ondan hori.